Gaurko gazteratu saioa Arantzara hurbildu da, Nafarroako iparraldean. Bertan, Katxin Madariaga izango dugu zain. Bueno, aurkeztu zure burua. Bueno, pues ni naiz Katxin Madariaga, 14 urteko gazte arantztarra. Eta, bueno, erranen nuke naizela, bueno, ez dakit, neska bastante alaia. Eta haitz ikendun horren aitzaldia. Eta, bueno, ibiltzen naiz pilotan, ibiltzen naiz bertxotan, trikiti saiotzen dut, eta gero idaztentare saiatzen naiz. Momentu hoketan non gaude? Momentu hoketan gaude, pues, bueno, kurtsuak hautzen, 3. DBH-ak hautzen. Eta gaude baitare guantxen sari bat irauzi berri Azkue sariak, idazteri dagokionez. Gaude baitare Nafarroko eskolarteko txapelketa jokatu berri eta txapeldun suertatu nintzen. Eta orduan gaude baitare prestatzen Euskal Herriko txapelketa. Zein da herriko tokirik politena edo egokiena zure sormen lana bultzatzeko? Pues nik erranen nuke ezpada nire itxeko kuartuan, bakarrikan kuartun, izanen litzakela honen antzeko toki bat, jende sobera gabe, hola belardi bat indola, eta hori erranen nuke nik. Betidanik gustatu izan zaizu literatura? Bai, erranen nuke dela, bueno, mundu paralelo bat edo gu bizi garen mundu hortatik, eta orduan niri bastantetan suertatu zait egokitu zaigun mundu hontan ez kabitzia edo ez enkajatzia, eta orduan beti arrautu izan dut hor leku bat bertzen mundu paralelo hortan, txikitatik, eta orduan irakurtzen ez bada bertxotan ez bada idazten, dena delakun txikitatik haitu naiz, eta guainikan ere segitzeko intentzioa dut. Azkue literatura sarietan aipamen berezia jaso zinuen, malko lanagatik, zer suposatu izan du honek zuretzat? Bueno, suposatu ditu gauza honitz, guain arte naiz inoiz ausartu idazten duten hori jendiri iraustera do azaleratzera nire gelatik kanpo. Eta, bueno, lehen pauso hori ematik eta lehen pauso horretatik sari baldortzik haunitz suposatu du niretzako, konfiantza bat ere mandit, pentsatu dut, bueno, sari joan haute zerbaitengatik dela, eta orduan idazten duten horrek ere badula eskubidea kanporatetzeko eta ez gelditzeko nire gelan barrenin, eta orduan, bai, suposatu izkit gauz dexente. Azalduko zinuke zertan datzan liburua, edo idazlana? Idazlan bat da, bueno, gai orokor gisa da neska lesbiana bat kontatu diona bere kuadrilari bere egoera eta bere kuadrilako onartu ez duna, bino hori bezala bertze edozin gai izaten altzen. Nik gehien bat isladatu nahi nuna zen, barne borroka hori dena dela arrazoia, kasu honetan arrazoi hori izan da, bino dena delako hori gaztik nola sentitu izan garen hauniztan, gure tokia errautu nahi hortan barne borroka konstante batin, eta pixkot nahi nun hori azaldu, nire nola sentitu izan nahi zen hauniztan hori paperera eraman. Eta non bilatu zenuen inspirazioa? Ez dakit nik ere non bilatu nun, batin nengo nire olako barne borroka batin, eta arrotu nun bideo bena askatzeko borroka hori izan zen ordenadoria irekita idazten hastia, eta idazten hasi hitzak hasi ziren horinkabuz ibiltzen, eta eskuk bakarrik zuzen teklatun, eta horretik gaintzinera atezen idazlan bat, bino etzen inspirazio konkreturik egon. Etorkizunean bauzu asmorik literatur sarietan parte hartzeko? Alde negin bai. Beti kostatu zaintzait idatzitakoa iraustia orduan ez dakit ze puntutaino hariko naizen literatura txapelketatan, bino asmoa bai badut alduten egin nire plazaratzeko sentidu hortan, eta jendiri irausteko nik ere badekitela edo saiatzen naizela idazten, eta nik ere horretan gozatzen dutela, eta gaut asmoa niretzako bakarrik ez gordetzeko hori. Baduzu idazle referenterik?
Enuke erranen hola referente handirik badutenik. Ze nik irakurtzen dutenare azken aligin bastante utzia dut irakurketa, bino aitzan hitza da, ez nuke erranen estilo konkretu bat irakurtzen dutenik, eta orduan idazlik ere dire hola zabalak. Eta orduan nuke erranen hola referente handirik badutenik, bino bai admiratzen judela haunit. Eta ze genero duzu gustokoen? Pues hori pixkot dentikan irakurtzen dut edo tokatzen zaiten hori irakurtzen dut. Baita ere euskara zain, ez da barietate txikia, bino ez da bertze hizkuntzatan bezain haunitza. Da orduan hauniztan tokatu zantziko euskaraz irakurri nahi bada, estilo bat bino gehiagotan sartzia. Bino euskarara mugatu gabe gai bastante romantika naizela literaturan sentidun, eta hortik jotzen dut dela, bino ez nuke erranen hola genero bat dutenik gehien bat. Eta, irakurri duzun azken liburua? Azkena izan da Oiana Iguaranena, Hormak. Bai, hori, guain egin nahiz horrekin, eta bertzea izan da biología, todo lo que nunca fuimos, eta todo lo que somos juntos deja que ocurra izena biologiak, eta hori Alice Kellenena uste dut dela. Uste duzu gazteek literatura kontsumitzen dutela? Badela gazte mundu bat kontsumitzen duna uste dut, baina baita ere uste dut gehiago zabaldu beharko litzakela literatura gaztengan. Gai honen inguruan hitz egin duzue? Nere ingurukin ez dut sobera solastu, nere inguru ez dain literaturzalea, baina bai eraiki dutela arrazoi horrengatik inguru bat mundu horretan, eta mundu horretan bai solastu izan da. Eta uste duzu arazo bat izaten aldela teknologien agerpena literaturarekiko? Arazo bat izan daiteke, bino arazo horri buelta emateko alternatiba ere bai, ze azkenin teknologitan guai gara mezu konstantik ematen, eta jaso zan dugun mezua bezala, hauntzezo bera TikToken arreslea pasatu irakurtzen bino, horri buelta ematen altzaio eta kontrako mezua eman. Nola ikusten duzu etorkizuna? Etorkizuna ikusten dut gure eskutan, literaturaz gozatzen dugun guztian eskutan, eta ikusten dut nahi izan ezkero etorkizuna hitz polita dugula, eta guk ez badugu nahi ere bertze batzuk erakiko dutela etorkizun bat. Irakurtzeko ez dakit plataformarik erabiltzen duzun, eta ala bada zein? Plataformarik ez dut haunitzi biltzen, Wattpad bai probatu izan dutela, bino ez dut online irakurtzeko joera unitzik, bino, konpentsatzen badu Spotify irakurri bitarte musika ditzeko, bai. Niretzat hartuz hortziral, aste azken, astelena, erraxa bihurtu duzu, amets nezaken zailena. Nafarroako eskolarteko txapelketaren bertsolaritoko bat izan zinen, kontatu pixka bat esperientzia. Esperientzia hitz polita izan zen, lehenbizko aldiz atetzia hultzara jakinta epaile batzuk txuzula intzinen, etzen ez dara gogorra izan zen asimilatzia edo norbait epaitzen aizela kantatzen nun hori, bino baita ere hitz polita izan zen eretzako ikustea publiko gozi hori joan zela gu aditzera, eta mikrofono bat aintzinin zate horrek ere imateizu presio bat kantatzeko momentu, bino presio bezala alaitasun bat eta gogo beresi bat ere bai, orduan ongi oroitzen dut nik. Nolatan hasi zinen bertsolaritzen? Pues bertxotan hasi nintzen, guk atautxi bertsolari izana dugu, eta gure eskolan irakasle bat hasi zen pati ordutan nahi zutenari klasik ematen, bertso bat iken jakiteko batez ere. Eta nire anaia joaten hasi zen, errantziten nire joateko eta utxiri ilusioa inentziolata. Eta orduan, bizi guztia bertso mundu horretan muitu ondotik erabakin unik ere joatia, 7 bat bertekin dola, eta ordutik aintzinera segitu dut. Bertsolari izatearen alderdirik gogorrena? Gogorrena nik uste dela, konektatu behar izate hori jendikin. Zezu bertxotan, noski zure burutzako aizara eta zure bururi plazer hori emateko, bino ematen zuen mezuri zuretzako bino gehiago publikuntzako da. Eta azkenko zure ase beteten zaitun hori da, publikuri zure mezu hori gustatu ziola enteitzia. Eta orduan nik zailena edo gogorrena erran nuke dela aldi horik ikusten zuena publikuk ez du ongi enteitu erran nahi zenuna edo ez duzula ongi konektatu.
Uste duzu gaztentzako lehiaketa aski daudela? Bueno, eskolartekoa antoltzen da urtero eta horrek nik uste gazterire ematen digula aukera bat probatzeko txapelketa zer den, eta gainera polita da ze probintzi guztietan egiten den txapelketa da, gero Euskal Herrikoen probintzi guztiak elkartzen dire, bakotxetik bi representate edukita eta hola, eta bai aukera hori polita da, bino gero bai pentsatzen dutena da, txiki-txikitatik izan txugula paper lehiaketa haunitz, eta bapatekoko ez dugula inbertza aukera zen. Eta bapatekun gehiago gozatzen dugun horik mugatu behar zandu garela paperatara bizi guztien zehar, ez dutela errexak usten aldatzeko ere, ze 8 urteko haur bat ezen zu bapatin patu. Bino, bai, alde horretatik bai, nik pertsonalki eskertuko nukela bapatekoko aukera gehiago egotia. Eta, etorkizunari begira ze lehiaketetan parte hartuko duzun? Moain 4 urtez eskolartekun segiko dut, Nafarroako nateko naiz eta suertia badago Euskal Herrikora pasako naiz. Eta, hori gero paper lehiaketak handik doimendik arrautzen jutenetara orkestuko naiz arekta gehientara. Eta bapateko batuten holtza guziak, batuten plaza guziak probestuko jut. Eta ja 18 urte bete eta fase horiak gaututa, eskolarteko faseak gaututa. Nafarroako txapelketa nateko naiz, eta hortik gaino nintzen ja, Neretzat hartuz hortziral, aste azken astelena, erraxa bihurtu duzu amets nezaken zailena, eta argi utzi duzu lehen argi ez zegoena. Bertxotako Nafarroan ere badela kemena, naiz ezin dudan eskertu, zuk eman didazun dena, erreferente haundi bat zara estiarozena, txapelauta bertze mila merezita dituena. Txapelauta bertze mila merezita dituena. Bertsolaritzarekiko afizioa dagoela uste duzu Nafarroan? Nafarroan, egon badago afizioa, bino Euskaran presentziare hain handia ez date horrek mugatu du gehiago, bai ikusten dela gehiago Gipuzkoan edo Bizkaian edo badagola afizioa handigoa, bino egon badago eta gutxi dezkara. Gazteek bertsolaritza bizirauten lagunduko dutela uste duzu? Dudarik gabe, bagara gazte kuadrilla bat gotxi heldu garena, poliki, eta gainera hitz positibo ikusten dut izan ditugula bertsu udalekuk edo bertzerako ekintzak elkarri zautzeko Euskal Herri osun gabiltzan gazte horik, eta orduan elkarri zautze horrek ere ja taldetasun bat sortu du, eta elkarkin bai joanen garela etorkizun bat osatzera gero eta hoia. Euskal kulturarekiko zer da bertsolaritza? Fazeta handi bat Euskal kulturan, eta horretaz gain Euskal kultura bere orokortasunin batzeko gai den zerbait, ze haunistan izan du da pilota partidu, ondotik bertso saio antoltuko dugu, edo kulturgune bat ireki da, ondotik bertso saio bat montatuko dugu. Bertxotan gaiakin aritze horrek ere, ematen dizu lotura bat kulturakiko, eta orduan fazeta handi bada, eta gainko fazetak lotzeko gai den zerbait da. Noizbait desagertuko balitz, zer suposatuko luke? Galera handi bat suposatuko luke, ze nik uste euskarak ere hitz kolpe handi bat hartuko lukela, ze mugimendu hortan gazte haunitz gabiltza, eta ni noain naizen bezain euskaldun erintzake izanen bertxori gabe, eta orduan bai suposatuko lukela alde horretatik ere galera handi bat. Bertsolari kutxunena? Joanes Ilarregi. Zuk parte hartzen duzun txapelketetaz gain, bertze txapelketak ikustera eta entzutera gaten zara? Bai, alikta gehienin bai, bertsolari bat holtza gainen iten da, holtza azpigin ere bai, aditu zaunitz ikasten da, eta aditu zaunitz gozatzen da.
eta bertsoa bere osotasunin gustatzen eri bai kantatzeko eta bai aditzeko. Eta txapelketetan, zer da gehien gozarazten zaituena? Pues lehen aipatu duten hori, bertsolari batek publikokin konektatzen duen momentu hori aitz magikoa da. Bertsolaria ase betetzen du bino publikoare bai, aditzen dagon horire haunitz unkitzen du. Eta pues hori bertso bat bihotzeino ailetzen zaiten momenturik bestelakorik ez dago. Zer errango zenioke, bertxotan hasi nahi duen gazte bati? Asteko dudik gabe. Batez ere bere tokia ezin bilatu ahi baldin bada, bertso eskolan apuntzeko, igual bertso ez dela zanen beria bino bai lagunduko diola idea unitz argitzen, eta mundu honetan denantzako dagoela tokia, gorputz eta ahots guztiantzako. Eta orduan hasi nahi duen denari errenen niokenik apuntzeko, haunitz gozatuko dula eta guk ere haunitz gozatuko dugula beretaz. Eta edukiko ditula 1000 esku aintzinera joaten lagunduko diotenak. Eta azken hausnarketa bat? Ez dakit, nik uste haunitz errantzan dela gaztik ez dugula etorkizunik, biztanleria gero eta ukergo duiela, eta hori erratzen da haunitz heldu ikuspuntu batetik, bino mundu aldatu nahi dugun gazte horik edo mugitzen gabiltzan gazte horik ikusten dugu zerbait egiten nahi garela, eta bai literaturan eta bai bertxotan badagola gazte oinarri bat gero lagunduko duna gauzak aldatzen ere, ez betiko bukle hortan segitzen, gauzak aldatuko juguna eta hobera. Eta orduan nik heldu horri eskatuko nioke pixkot mentalidadia eta begiak irekitzeko, ikusteko bagaudela gure, eta ez kezkatzeko esku honetan dagoela etorkizuna. Eta akitzeko sartuko zinateke gazteratu saioko ikuslei bertso bat agur moduan botatzen? Hombre, sartuko nintzake, bino ez dut pentsatu jeuz. Hainbat borroka edota guda, baina horretan non dago duda mugimendua joan daitekela guk nahiko dugun lekura, guk nahiko dugun lekura. Bihoztik bihotz ari garenez eta eskutik eskura, garaia jada heldu da, gazteak ere irten gaitezen pantailetatik mundura, pantailetatik mundura. Esker mila. Gai zuri. Kaixo Irune, zer moduz? Kaixo, ondo. Eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik eta gaurkoan Euskara Abenturaren inguruan arituko gara. Beraz, lehenengo gauza, zer da Euskara Abentura? Bale, Euskara Abentura da, Euskal Herria zeharkatzen duen espedizio bat. Bertan Euskal Herriko probintzia guztietako gazteak parte hartzen dute, eta diasporako gazteak baita ere. 15, 16, 17 urteko gazteak dira, eta proiektuan parte hartzeko doakoa da. Guk eskatzen diegun gauza bakarra da proiektu bat sortzea, guk 3 gai ematen dizkiegu aukeran, eurek bat aukeratzen dute, eta gero proiektu bat aurkezten dute, eta horren arabera, eta generoaren arabera, eta probintziaren arabera, lurraldetasunaren arabera, eta hor sartu plaza lortzen dute espedizioan, ez? Eta hori hilabete batez ibiltzen gara, uztaileko hilabete osoa ematen dugu Euskal Herria zeharkatzen, herri batetik bestera, eta hori bai euskaraz egiten dugu, euskaragatik eta euskararentzako, ez? Eta holan ibiltzen gara. Eta okerrez banago aurtengoa 4. edizioa da, ezta? Bai, egia da lehenengo espedizioa 2018an egin zela, 2019an errepikatu genuen, 2020an pandemia dela eta bertan bera geratu zen, 21an moldaketa egin behar izan genuen oraindik pandemiaren arrasto batzuekin geundelako, 22an 3. egin genuen, eta urten 4. izango litzateke hilabete osokoa bai. Eta lehenengoa beraz, 2018an egin zenuten berez, nola sortu zen ideia edo zergatik esan zenuten goazen proiektu hau egitera?
Beitu, hau sortu zen, gaur egun, bueno, 2017an sortu zen Euskara Aventura elkartea, elkarte moduan, baina bi urte lehenago, bueno, gaur egungo elkartekideak diren batzuk, bueno, beti eurek beti kontatzute hau boizen sortu zela, bertan elkartu zirelako bertako Euskal Jaian, bueno, Euskal Herriko puntu ezberdinetako gazte batzuk, ez? Eta, bueno, euren artean hitz egiten, bazeukaten zalantza komun bat, eta esan, bueno, gero eta jende gehiago daki euskera, baina gero eta jende gehiago ez du erabiltzen, ez? Osa, hau da, eunekoa gorantza ez zijoala elkarrekin, ez? Orduan, bueno, zalantza horretatik eta kezka horretatik, jo, zer egin behar dugu, zer egin behar dugu, sortu beharko genuke zer, eta bertako batzuk parte hartu izan zuten bere momentuan rutak etzalean, Hego Ameriketan egiten zen ruta batean, eta, bueno, horretik ideia hartuta, esan zuten, jo, egin behar dugu olako zer, baina Euskal Herri mailan. Eta eurak beti izate dute, hau ideia zoro bat izan zen hasiera batean, inork ez zuen pentsatzen eurak antolatuko zutenik 125 gazte eramatea Euskal Herritik hilabete osoz, eta, bueno, lanean jarri ziren, bakoitza bere esparruan, bueno, mugitzen hasi ziren, taldea sortu zuten, elkartea sortu zuten, da 2018an, lortu zuten lehenengoko espedizio aurrera eramatea, ez? Haiek beti izan dute kriston ikasketa izan dela, kriston lana izan dela, bideo dei ordu asko baita ere, azkenean bakoitza, bueno, puntu batekoa delako eta elkartzea, bueno, batzutan ez delako erraza ez da ere. Eta, bueno, hortik hasi zen, ez? Hortik sortu zen, gero, bueno, moldaketak egon dira, eta urtez urte gauza berriak ateratzen doaz, baina sorrera olakoa izan zen. Eta zeintzuk dira zuen helburu nagusiak? Helburu nagusiak, bueno, beti izaten dugu berdina, uste dugu, bueno, oroitzapen positiboetantik eta hortik ikasten dela eta hor geratzen zaizula, ez? Benetan bizitzen dozuna. Lehenengoko helburua da Euskara sustatzea, baina beti ez, proiektu askotan eta oso batzuetan hau betetzen zaigu, Euskara sustatu, esate horrekin, ez? Bakarrik, ez? Uste dugu gaur egun, eta hau ere, bueno, gaztegin askotan hitz egiten dugun kontu bat da, ez? Euskara bihurtu da gaztentzako eskoletan edo ikastetxetan ikasten den ikasgai bat gehiago, ez? Eta batzuetan derrigor horretatik, batzuetan erreferenterik ez eukitzea, eskolan bakarrik euskara hitz egiteko aukera, ez? Euskara aventuran ikuste ditugu, ez? Errealitate oso ezberdinak, haude, bueno, herrian euskara hitz egin dezaketenak, eta haude beste batzuk esate dizuten, nik badakit, baina nik herrian ezin dut erabili, edo nire inguruan ezin dut erabili. Naiz eta jakin, naiz eta nahi, ez? Orduan, bueno, lehenengo euskara sustatzea alde horretatik, ez? Indarra ematea euskaraz dakiten hoiei, indarra ematea, bueno, ohitura asko ez daukatenei baita ere, ez? Aldundu gazte horiek be bai, bueno, euskalkien kontua baita ere, zelan, bueno, gutxi esten dugun, ez? Euskalkirik ez daukan euskara, edo joskenik ez dut hain ondo hitz egiten ez daukadalako euskalkirik, ez? Edo, bueno, hor badaude gauza asko irtetzen direna espedizioetan, eta hori indartu, hori garatu, hori, bueno, bultzada bat eman, ez? Gero gazte sare bat sortzea baita ere, azkenan, bueno, urteka 125 sartzen dira espedizioan, hor familia bat egiten dugu hilabetero, uztailero barkatu ez hilabetero, eta orduan hor sare handi bat sortzea, ez? Orain, ikusten ari gara zelan unibertsitatera heltzen diren, da konturatzen dira bat espedizio batekoa edo bestekoa, ez? Urtekoa saren, da hor ari dira topatzen, ez? Berriro, beste esparru batzuetan, bueno, sare ari da apur bat handitzen, ez? Eta hori orain ikusten ari gara, igual lero eta bigarren urtekoekin zelan ari den sortzen, ez? Euskal Herria ezagutzea baita ere, ze askotan olako hilabete bateko bidaiak egite ditugu atzerrira, ez? Ingelesa ikastera, kanpora beti, ez? Eta Euskal Herrian hilabete batez, ez? Eta ni adibidez ni Bizkaitarra naiz, eta Bizkaia, Araba, Gipuzkoako askorentzako Maulen gaude, Pagolan gaude, non gaude, ez dugu ezagutzen, ez ditugu herri guztiak ezagutzen normala den bezala, ez? Baina, bueno, kokatu mapan non gauden zibilbide egiten dugun zer dagoen herri hauetan, ze testu inguru dagoen, euskararekiko bebai ze egoera, ze realidade dagoen, ez? Ezagutzea, bueno, uste nahiko interesgarria dela. Eta gero, ondo pasatzea, alik eta balori positiboenak transmititzea gazte hilabete osoan zehar, guk beti esaten dugu ate asko irekitzen dizkigula, eta gero, bueno, aukera eman guk ere dena ez dakigu, baina, bueno, pues, dauden gauza horiek erakutsi,
eta gero eurek hartu ditzatela nahi dituzten ateak, eta gero eurek batzutan egite dituzte euren loturak eta gauzak, eta bueno, balik eta gauza gehien erakustea hilabete horretan, eta gero aukera izateko eurek aukeratzeko gero. Hori izango litzateke apur bat. Eta konta eguzu, nolakoa da hilabete hau, zer egiten duzute, ze egunerokoan? Bueno, egun normalean egiten duguna da, goizeko orduak erabiltzen ditugu herri batetik bestera joateko, etapak egiten dizkigu, kilometroak egiteko herri batetik bestera, oinez egiten ditugu, taldea normalean espedizio osoa beti elkarrekin mugitzen gara, baina, bueno, 3 talde txikitan banatu egiten gara erritmoaren arabera, ez, bakoitzak aukeratu esan, bueno, zelan ibiltzen dan. Normalean eguerdia baina apur bat lehenagorako egoten gara ja hurrengo herrian, ja tokatzen zaigun herrian, eta arratsaldetik aurrera beti egoten da, bueno, orain ari gara, antolatzen hilabete osoko programaketa bat dago. Gai ezberdinak latzen ditugu, bertako elkarteekin, edo bertako pertsona batzuekin, edo aditua den pertsona batekin, edo bueno, beti dinamiken bitartez edo gauza praktikoen bitartez eta bueno, erakusten dizkiogu inguru horretan egon daitezken gauzak, egiten diren proiektuak, edo bueno, bururatzen zaigun, ez? Gero bizita sorpresak ere izate ditugu batzuetan gaubeletan eta olakoetan. Eta hori, jolasak, dinamikak eta gai ezberdinak landu, horretan ibiltzen gara arratsaldeak eta. Eta zenbat kilometro egiten duzu gutxi gora bera guztira? Guztira, dira oinez, dira 488 kilometro olako zer. Ibilbidea guztira dira 780 esango nuke hortik gutxi gora bera. Gero tarte batzuk, bai garraio publikoan egite ditugula, bueno, batzuetan, bueno, kilometro asko direlako, igual probintzia batetik urten da bestean sartzeko, orduan hor garraio publikoa erabiltzen dugu, da dena delako, orduan geratzen dira, ia 500 kilometro. Eta zer esango zenuke, ez dakite ikasten dutela edo ez dakite etxera eramaten dutela hortan parte hartzen duten gazteek? Nik esango nuke, igual hau, haiek hobeto erantzungo lukete, baina beti esate dutena da harremanak. Hilabetean sortzen dituzten harreman horiek. Da benetan gero bueno, denboran mantentzen dituztenak askok, ez? Baina, karo, hor, guk beti esaten dugu Euskara Abentura askorentzako dela lehenengoezko esperientzia bat. Batzuk, bueno, aukera izan dute igual etxetik kanpo egoteko, beste batzuentzako lehenengo aldia da. Lehenengo aldia da etxetik irtetzen direnak, hilabete batez irtetzen direnak hilabete oso batez, bakarrik asko, esan nahi dut, ez daude bakarrik fizikoki, baina azkenean ez badaukat inor ezaguna, bueno, da uztailaren batean heldu, frontoi batera, 155 pertsona, eta asko esatu dut, non sartu naiz, zer da hau, lurrean egin behar dut do, banekien, baina, klaro, ja bertan zaudenean beste kontu bat da, ez? Orduan askok, esate dute, izan da, nire lehenengo esperientzia, benetan, esateko, hemen ni zaindu behar du nire burua, danok gaude elkarrekin zaintzeko, ez? Baina, lehenengo esperientzia bakarrik ardurak hartzeko, hilabete bat, bueno, da bizi esperientzia bat. Eta hori asko esate dute, ez? Harremanena bai asko azpimarratzen dute, bueno, dala gero mantentzen dituzten harremanak, lehenengo egunetik, eta gero hizkuntza aldetik bai gauza asko ateratzen dira horrez. Batzuentzako lehenengo aldia 24 orduz euskaraz hitz egiteko, aukera, edo benetan sentitzeko, ostras, igual badakit, pentsatzen da baino gehiago, ez? Edo konfiantza hartzeko momentua zentzu askotan baita ere, komentatzen dute, bai hizkuntzarekiko eta bai pertsonalki, bueno, tabu asko apurtzeko momentua, asko esate dute, ez? Karo, ni Euskara Abenturan ez dut inor ezagutzen, orduan aurkezten naiz, benetan naizen bezala. Igual gure herrian, gure auzoan, gure esparruan etiketa bat daukagu, ez? Edo zeina. Etiketa, ez dakit, zerena, ez? Eta hemen ez, hemen zerotik hasten naiz, ni aurkezten naiz nahi joan bezala, eta horrek, bueno, gauza asko ateratzen ditu. Orduan, hauek beti izatu, eta kriston esperientzia. Hasieran beldurre sartzen duzuna, eta guk beti izaten diegu lehenengo honetan, badakigu urduri zaudetela, oso urduri zaudetela, azkenan ez dakitelako zelan erritmoa datana ezberdina da. Zaude zure etxean, zaude zure oean, ez dituzu zure laguna, ez daukazu familia, hitz egiteko aukera bai, baina oso ezberdina da. Orduan, bueno, asko esatute hori dala esperientzia bat, bizitzen duzuna behin,
eta horrekin geratzen zara, esperientzia horrekin, eta orduan, esperientziarekin dituzu lotura da, pues, bueno, egin dituzten harremanak, ez? Eta hor beti esaten diogu, igual 125 aldi berean ez duzu harremana egingo, baina igual 10. Egunean ez duzu, ez dakit norekin hitz egin, eta esate duzu, jo, pues tipa edo tipa oso gatorra da, eta orain ezagutu dut, edo 17. Egunean ezagutzen duzu norbait ez duzu hitz egin. Ba, bueno, olakoak ere, bueno, eurako hor ikustean, ez? Zurrunbilo horretan ikustea bere burua kokatzea, oso esperientzia polita da. Bai. Eta zeintzuk dira parte hartzeko baldintzak? Ba, guk urtero aukera ematen diegu jaiotze urte biri parte hartzeko. Aurten parte hartu dute 2006 eta 2007koak, eta Lapurdi, Zubero eta Basen Nafarroako 2008koak ere aukera daukate izan dute parte hartzeko. Urtero, ba, urte bat gorakagoaz, orduan beti izaten dira 15, 16, 17 urteko gazteak, eta guk beti eskatzen dizkiegu bi baldintza, euskaraz jakita, eta hor jakite horrekin azpimarratzen dugu, ez dugu lan mailarik eskatzen, baizik eta komunikatzen jakin. Beti izaten diogu eta horrela da guk espedizioan ez gara ibiltzen, benga egin euskeraz, euskara aventurara apuntatu zara, benga saiatu euskeraz egiten, jo, ez euskeraz egiten, jo, ez gabiltza horrela, komunikatzen zara, listo, jazta. Ez dizu inork zuzenduko, ez dizu inork esango jo, supertxartetxo egiten duzu, ez gaude horretarako. Osa, gaude esperientzia bizitzeko euskeraz. Euskeraz komunikatzen dakizu, listo, jazta, hori da behar duguna. Eta gero jaiotza urtean sartzea. Hori da eskatzen ditugun bi baldintzak. Gero da eskatzen zaiela proiektua egitea. Orduan lehen komentatu dugun bezala, ba, bueno, 3 gai ematen dizkiegu aukeran, eta eurek bat aukeratzen dute. Eta hortik proiektu bat egitute, eta 6 formatu ezberdin dituzte egiteko. Izan daiteke bideo bat, izan daiteke abesti bat, izan daiteke artelan bat, izan daiteke narrazio bat, bueno, bakoitzak aukeratzen duen gustokoen daukan formatua, hor batuketa ditutu gaia eta formatua, eta bidaltzen digute proiektu txiki bat. Ez da kriston proiektu bat egin behar, baina, bueno, gauza oso landuak bidaltzen dituzte hori bai. Eta hori da eskatzen dieguna, besterik ez. Eta aipatu dituzun 3 gai horiek proiektua egiteko urtero aldatzen dira edo urtero berdinak dira? Bai, guk urtero hor buelta bat ematen digu gaiei, saiatzen gara, ba, bueno, gazteekin harremana izan ditzakenten ba, bueno, proiektu horiek bueno, ba, bultzatzera edo sustatzera, aurten adibidez horietako bat izan da Japikrasia, hor zelan, ba, bueno, eta gazteak garenean ikuste gehiago, zelan beti posik ibili behar dugun, aurre egun sare sozialekin zelan bakarrik erakusten dugun, ba, bueno, posik eta ondo, eta ondo pasatzen ari naizen argazki hori, ez? Eta berortik zer ateratzen zen, ez? Eta egia da, aukeratuena izan dela gai hori, gauza asko atera dira hortik, eta hemen esaten genuen, jaso genituena esaten genuen, jo, hemen igual zeuzera atera daiteke. Ze gazteak egin dutena da, barruan zeukaten guztia, pum, bota dute proiektuetan, eta izan da ikaragarria. Badaude artelan batzuk, brutalak direnak, narrazio batzuk, gauza batzuk kontatzen oso onak direnak, eta uste dugu gai horrek eman duela, bueno, pandemia osteko haustutanak eduki duela lotura batez, baina, bueno, adibidez hori gai hori izan da, bueno, hautatuena, eta nik uste egin dutela euren gogo eta zera guztiekin, ze gauza oso politak atera dira hor. Bai. Eta aurtengo edizioan parte hartzeko izen ematea martxoan amaitu zen, eza? Baina normalean noiz irekitzen da epea izena ematen hasteko? Guk normalean hurrengo edizioaren bueno, iragartzen dugu hurrengo edizio egongo dela abenduan. Normalean, abenduaren erdialdean edo hortik buelta horretan, normalean iragarri egiten dugu aurrengo urteko espedizioa, eta horre irekitzen dugu izen ematea. Eta orduan dauzkate, ba, bueno, abenduko egun horiek, eta gero urtarria, otsaila eta martxoa proiektuak bidaltzeko. Egia da, guk tarte horretan bebai, ikastetxe eta gazte bulegoetatik harremanata izaten dugula, eta hor, ba, bueno, egoten dira bikide, ba, bueno, aurkezten proiektua, gazteak animatzen proiektuan parte hartzeko eta bar. Orduan, ba, bueno, tarte horretan emate dute izena normalean, ba, bueno, otsaila martxoa tarte horretan jasotzen ditugu jaia proiektu guztiak, baina, bueno, tartea abendutik ireki daukate.
badaude batzuk, ba, bueno, ja, esan digutenak, ez, urren urtean izan emango dut, eta orduan hor itxaroten daude, eta orduan igual urtarrian baten bat sartzen zaigu, baina bai, tarte hori daukate. Primeran, eta orain bai, amaitzen joateko, zer esango zenioke, ba, hau ikusten duten gaztei, ba, honetan parte hartzera animatzeko. Ba, nik beti izaten diet, ni ikastetxe askotan egoten naiz, eta beti izaten diet, bueno, hasteko ezagutzen baldin badute, norbait, Euskal Abenturan parte hartu duena, galdetzeko berari. Lehenengo eurekin hitz egiteko, azkenan eurek bizitza dute prozesu osoa, ez? Esperientziaren lehenengo momentutik, zelan proiektua bidaltzetik espedizioa bukatzen den arte, horre egite dute prozesu guztia, ez? Eta gero batzuetan, eta adin tarte horretan nik ere berdina egiten nuelako, ez dut beldurretik jokatzen dugula askotan, ez? Askok esate dute eta zelan joan naiz ni horra. Eta ni bakarrik baina ni bakarrik ez dut izena emango, edo beldur naiz ez, eta ni beti zede ditu behitu. Beldurgarriena lehenengo eguna da. Zetanak heltzen gara, guk ere ez ditugu ezagutzen, izena bizenak bai, baina pertsonalki ez ditugu ezagutzen. Eta hor benetan konturatzen zara, gaitasuna daukagula, pertsona bezala gehiago irekitzera, ez? Oso ohituak gaude, ez, bueno, gizarteak bideratzen gaituelako, gela berdinean egon, gelakoekin geratu, kuadrilla berdina euki, ez? Dana, bueno, apur bat itziago, ez? Eta hortik ateratzea batzuetan ematen du kriston beldurra. Eta jende asko dago ezagutzeko, eta Euskara Abenturan aukera hori daukazu, ja ez duzu jendea bilatu behar, hor daukazu jendea, dana hor, 125 arete. Sortzei dira kriston harremanak, ibiltzearena, azkeneko keska da. Izan ditugu kirolariak direnak, izan ditugu kirola urrunetik ikustu dutena bai, eta etapak egingarriak dira mundu guztiarentzako, ez da mendia jaitze hilabete osoan, hori argi euki, eurek aukeratzen dute ritmoa, nekatuko dira bai, hori beti azpimarratzen dugu ere, kilometroak dira eta nekagarria da, baina gero datorren guztia, atzetik datorren guztia bultzatzen du, eta beti izaten digu espedizioa izaten dela hasiera, historio baten hasiera edo harreman baten hasiera, eta nik animatzen, behintzat pentsatzera, buelta bat ematera eta izena ematera, gero aukera daukate eskola emateko bai, oso gutxik emate dute. Orduan, bueno, ez dakit, nik beti animatzea ditut, hilabete bat dirudi oso luzea dela, ez da luzea, orain nik beti izate diet, ez? Rutina baten barruan pentsatzen baduzu, maiatza zelan pasatzen ari zaigun, igual motel, ez? Astelenetik ostiralera, berdina egiten, pun, baina uda zelan pasatzen zaigu, oporretan tita, hilabetea da berdina, eta guk beti izaten diegu, 15. egunean gaude, eta denok, 15. Azkenean egun batetik bestera herriz aldatzen dozu, zaude inoiz leku berdinean, horrek buruari azkenean, aurrera soaz, eta eltsi zara 31 eta zara enteratu. Eta nik esate, badakit hau ez dira zuela sinisten, baina benetan holan dela. Orduan, behintzat pentsatzera, irakurtzera, ikustera zer dagoen zer egiten dugun, jakin hor gaudela, gu ere pres gaudela zalantzak argitzeko, behar baldin badute lehenago, eta animatzeko parte hartzera, ze behin parte hartu daiteke, beraz, behintzat, izenen batera eta horre eukitzera aukera bezala, eta gero aukeratuko dute nahi baldin baduten ala ez, baina, hor jakin dezaten hor gaudela. Oso ondo ez dakit zerbait gehitzea gustatuko litzaizuke. Eskerrak ematea zuei, hori bai. Eta ja martxan gaudela, da gauza guztia prestatzen gabiltzala, guretzako atzera kontaketa dela hau, oraindik hilabete eta oso geratzen segula, baina guretzako da atzera kontaketa bat, eta pres, gogoz, gazteak ere ikuste ditugu ja gogoekin dabiltzala, gauza guztiak aurkezten eta dokumentazio guztia eta gogoekin, ez? Ja ikusteko taldea osorik eta martxa hartzeko. Así que, nahi duenak, sare sozialetan gaude 24 orduz espedizioan, jakiteko non gauden zer egiten ari garen. Así que baten jarraitu nahi baldin bagaitu, horra hongo gara. Primeran, mi esker Irune gurekin hitz egiteagatik eta, zorte hon aurtengo edizioan. Vale, eskerrik asko. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.